Egun batetik bestera egiten, beraz ikerketak zabalik jarraitzen du, horrela jarraituko du baita ere, harik eta garantia osoarekin bukatu arte, eta ikerketa horien ondorioak emaitzak ezagutzen ditugunean, horiek kaleratuko dira. 37 eta 21 urteko bi gizon atxilotu dituzte Galdakaon sexu erasoak eta intimitatearen aurkako delituak leporatuta. Gutxienez, 6 adingaberi opariak eskaintzen zizkieten sexu harremanak izatearen truke segurtasun sailak jakitena eman duenez. Amaitu berri diren Tolosako inauterietan 3 sexu eraso eta 2 atxiloketa izan dira. Gaur Tolosako guardia epaitegiak behin-behinean aske utzi du Tolosako inauterietan izandako 3 sexu erasoen harira atxilotutako bigarren gizona. 37 urteko atxilotua goizean igaro da epailearen aurretik sexu eraso delitua leporatuta eta epaileak ez dio ezbermerik ezta kautelazko neurririk ezarri. Egungo garai ilunetan hasietan beste eredu ideia eta borrokak badirela sinetsita, 11 gogoeta eta gai proposatu ditu Ernaik Lezon martxoaren 29-tik 31-ra bitartean. Mahai inguruak, kontzertuak eta askotariko ekitaldiak izango dira. Ez galdu. Lokatzetan sartuko gara, eztabaidatuko dugu. Lan egingo dugu, zikinduko gara. Eta denon artean gure neurria egongo den herria eraikiko dugu. Horretarako egitarau zabala daukagu antolatuta. Gatazka eta eraikuntza feminista, bizitza duainen aldeko udaberria, Palestina, etorkizuna, gazte eszena musikala beste askoren artean izango ditugu mintzagai. Gazteon eskutik ere, herri bat dantzan jarriko dugu. Eta horretarako belaunaldi berri bati oholtza eskainiko diogu. Bertan egongo dira Jofe, Ganibet, Eire, Itaka, Zilibito Records, Amoma, Siberruts, Azken Sustraiak, Belako, Mafalda beste askoren artean. Eta era berean, eguneaz gozatzeko eskaintza eta espazio ezberdinak izango ditugu. Drag showa, gazte bazkaria, bertso saioa, korrotx, gazte sortzaileen azoka. Bonoak jada eskuragarri daude bibe.eusen eta hurrengo egunetan salmenta puntu fisiko ezberdinetan jarriko ditugu. Ongi etorri gaueko albistegira, gardentasuna eta ekimena. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Josu Erkorekak ahalegin handia egin du gaur bideia horiek helarazteko Tolosako inauterietan gertatutako ertzaintzaren oldarraldi batean begi bat larri zauritu zioten gaztearen auziari loturik. Beraletikan, nire haserrea, ja, behin-behingoz, amaitzea historia honekin, eta nahikoa dela, ja. Eta hauek diala, ertzaintzak erabiltzen ditun proiekzioak, eta horiek dia Tolosan erabilitako proiekzioak. Eta hori da, horietako bat, nire semeai begian joziona. Bada garaia aldatzeko gauzak, eta asko gainea. Garaia da, aski dela, nahikoa dela esateko. Nazkatuta gaude. Ez dute eskubiderik erabiltzen dituzten metodoekin guztion bizitzak arriskuan jartzeko. Eskatzen duguna ondorengoa da. Lehenbailen azalpen publiko argiak ematea. Kargaren agindua emateko ardura nork izan zuen argitu eta neurriak hartzea. Honek ezin du berriz gertatu. Esan behar da, barne ikerketari dagokionez, barne ikerketa bat prozesu garantista bat da. Barne ikerketa batean zehaztuko dira portaerak zeintzuk izan diren, eta batzuen eta besteen portaerak bilduko dira egon daitezken froga guztiak, eskuratu daitezken froga guztiak, irudiak, lekukoak eta bar.
Oparien truke adingabekoak sexu harremanak izatera behartzen zituzten, 2 gizon atxilotu dituzte Galdakaon, 6 adingaberi egindako sexu erasoak eta intimitatearen aurkako delituak egotzita. Ertzaintza jakinarazi duenez, oraindik ikerketa zabalik dago. Injustizia handia, horrelaxe deskribatu du Jose Manzaneda kazetariak Madrilen egingo dioten epaiketa. Manzanedak erreportaje bat idatzi zuen 2020an Amerikako Estatu Batuek Kubaren aurka duten blokeo ekonomikoaren eta Karibeko herrialdeko osasun lankitetzaren inguruan. Javier Larrondok Espainiako Prisoners Defenders elkarte antikastristaren presidenteak kalumniak, irainak eta gorroto delituak egotzi dizkio kazetariari. 6 urteko espetxe zigorra eta 70.000 euroko isuna jaso ditzake epaileak erruduntzat jotzen baldin badu. Una frase en ese reportaje que curiosamente había sido suprimida. Nafarroan arrazakeria kasu bat salatu dute LAB sindikatuak eta SOS arrazakeriak. SOS arrazakeria erakundeak eta LAB sindikatuak prentsaurreko bat deitu dute lan testu inguruko diskriminazio islamofobo kasu bat ikuskarazteko eta salatzeko. Enpresas ezik, erakunde publikoa ere seinalatu nahi izan dute. Ikuskatzailearen kasuan, enpresak emandako aitzakia ontzat emanez eta ikerketa bidea itxiz. Arantxa Ordoñez, LAB sindikatutik kasua ezagutaratzi nahi izan du. Adibide bat besterik ez da, Algeriatik Nafarroara lanera etorritako emakume langile honek, lehenik miserikordia adinekoen egoitzan eta ondoren Morean, jihaf eragiltzeagatik presioak, mehatxuak eta kaleratzea sufritu behar izan ditu. LAB sindikatuak irmoki errefusatzen ditu lan egiteko eskubidearen aurka hartutako jarrera eta erabaki hauek. Langilea SOS arrazismo erakundearekin eta LAB sindikatuarekin harremanetan jarri zen eta kexa jarri zuten lan ikuskaritzan. Lan ikuskaritzak erantzun lotsagarria izan zuen. Esperientziak erakutsi du arrazismo kasu baten salaketak gertaera beragatik salatu ez diren beste asko esiotzen dituela. Horregatik, erakundea kezkaturik agertu da oraindik ere diskriminazio islamofoboa gertatzea lan sektorean eta beste esparru batzuetan. Eta are larriagoa ikusten du atzera egin duela gaur hizpide dugun diskriminazio ekintzen aitorpenean eta erreparazioan. Erakundetik laneko ikuskatzaileari eskatzen diote emandako ebazpena ezeztatzeko eta espedientearekin jarraitzeko. Halaber, berariazko protokoloak esartzea, gertatutakoa ikertzea eta konpontzea. Erakunde publikoei eta enpresa publiko zein pribatuei diskriminazio arrazistako egoerak antzeman, prebenitu eta konpontzeko neurriak eta protokoloak ezartzea exigitzen die. Ez dute onartu behar, enpresek modu askean diskriminatu ahal izatea. Torturaren aurkako eguna izan zen atzokoa eta egunarekin bat eginik aurkeztu dute Euskal Herriko torturatuen talde sustatzailea, torturatuek aitortzarako bidea elkarrekin egiteko asmoz. Aitortzan pausu gehiago emateko garaia dela. Gure ustez, gertatutakoaren kontakizun osoa plazaratzeko unea heldu da. Guk bizitakoa, guri eragin digutena, aitortzekoa eta erreparatzeko unea heldu da.
Salaketak kartzela eredua salatu du Zabaiako azken heriotzaren ondoren. Salaketa beste behin bildu da espetxeen egoera salatzeko. Espetxeen eskumenak Eusko Jaurlaritzaren eskutik doazenetik 4 izan dira hildako presoak. Horietatik 3 Zabaiako zentroan gertatu dira, eta bat Martutenen. Honela adierazi dute beraien kezka presoen hildako kopuruaren aurrean. Han muerto en una institución que se supone que está para protegerlas, porque una persona presa está detenida, pero goza absolutamente de todos sus derechos. Salaketa urteak darama espetxeetako ekintza desegokiak salatzen. Oraingo honetan, Gasteizen egin dute bilketa, Eusko Jaurlaritzari eskaera eginez. Beharrezkoa ikusten dute Eusko Jaurlaritzak familiei informazioa bideratzea gardentasun guztiarekin. Baita dituen erantzunkizunak onartzea, eta neurria jartzea egoera honi amaiera emateko. Espetxean jasotzen duten atentzio txarra eta empatia eta errespetu gabeko jarrerak salatu dituzte. Honen aurrean, neurriak hartu beharko zirela aipatu dute, gertuko arreta eskainiz presoen familiei. Elkarteak errepresio eta indarkeria gabeko espetxen eskakizuna egin du. Urtero bezala iritsi da gure eskoletara aurrematrikula sasoia. Hezkuntza hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Maribel López de Luzuriaga Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataformako kidea pantailaren beste aldean. Arratsaldeon, Maribel. Kaixo, arratsaldeon. Esan bezala, aurrak hezkuntza matrikulatzeko epea zabaldu da. Otsailaren hasieran zaindu maite duzun hori lelopean, hezkuntza publikoa defendatzeko ekitaldia egin zuen Bilbon Euskal Eskola Publikoa Zarro Topaguneak. Euskal Eskola Publikoa denona eta denontzat, herritar guztiontzat nahi duzuela diozue. Zer dela eta? Bueno, beti esaten dugun bezala, eskola publikoa delako hezkuntza sistemaren zerbitzu publikoa. Hezkuntza eskubidea denontzat bermatzen duen bakarra delako. Beraz, zaindu beharreko hezkuntza da, zaindu behar duguna da. Bai. Zer dela eta egin beharko genuke Euskal Eskola Publikoaren alde? Bueno, Euskal Eskola Publikoak berarekin ezaugarri hauek guztiak dituela. Baditu gaur egun. Alde batetik kalitatezkoa delako, unibertsala ere badelako, euskalduna, inklusiboa, berdinzalea, parte hartzailea eta anitza delako. Pentsatzailea, eta gainera nahikoa. Ez, balintzi horiek dituelako. Zerk desberdintzen du eskola publikoak pribatutik? Bueno, gaur egun galdera horri erantzutea, pixka bat tristea da, ez? Guk beti esaten dugu, publikoa ez dela pribatua, eta alderantziz ere ez. Publikoa da eta pribatua, ez? Guk esaten duguna da, hezkuntzari eskaintzen zaion finantziazioa zerbitzu publikoari eskaini behar zaiola, ez? Gaur egun hezkuntza pribatuak sekulako pisua du, gainfinantzatuta dago, gaineskaintza dago, eta horrek kalte egiten dio hezkuntza sistemaren zerbitzu publikoari, eskola publikoari alegia, ez? Beraz, guztiz ezberdinak diren bisareak berdintzeak ez du ekartzen onurarik hezkuntza sistema osoari, ez du ekartzen onurarik. Zein da zehazki egun Eskola Autonomia Erkidegoan hezkuntzan dugun egoera, orduan? Bueno, egoera dugun, guk esaten dugu diskriminatzailea dela, hezkuntza politika diskriminatzaileak egin dira. Sistema dual bat daukagu, hezkuntza pribatuak sekulako pisua du, finantzazio izugarria bideratzen da patronalekin datzen ditu ikastetxeei, eta horrek hainbat kalte eragiten dizkio gizarte osoari. Segregazioa da, hori bat, euskalduntzea ere moteltzen du, hezkuntza pribatuko ikastetxeetan euskarak ez duelako publikoak duen presentzia hain handia, noski. Eta, geroz eta privatizatzaileagoa delako dugun sistema.
Hezkuntza geroz eta pribatuagoa dela diozue orduan, iau 3 urteren eta ehunka bileraren, prentsaurrekoren eta protestaren ostean, pasaden abenduaren 21 onartu zuten Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea, EAJ eta PSren botoekin. Zein da hezkuntza lege honekiko duzuen ikuspuntuaz? Eta zer espero duzue lege honetatik? Bueno, guk akordioa sortu zenetik gure kontra adierazi genuen. Eta gerora etorri den lege horren kontra ere, hainbat mobilizazio egin ditugu, aipatu duzuen bezala. Esan dudan nindotik, ez? Zareak ezin direlako berdindu. Hezkuntza publikoa da zerbitzu publiko bat, eta guztientzako hezkuntza bermatzen duen zerbitzu bakarra. Eta gaur egun berdindu egin nahi dituzte, eta lege honek berdintzera joko du, ez? Ezin da guztiz ezberdina dena berdin finantziatu. Ez dakigu zein izango diren gainera kontrol mekanismoak. Egongo direla diote, baina ez daude zehaztuta, ez? Orduan, guk privatizatzailea zetorrela esaten genuen, eta zoritxarrez etorri egin da. Egoeraren aurrera begira, zer egingo duzue? Zein da zuen asmoa? Bueno, guk borrokan jarraituko dugu, eskola publikoa defendatzen jarraituko dugu, benetan sinisten dugulako hori dela gizarte kultu bat sortzeko eta herritar guztien eskubidea bermatzeko bide bakarra. Sistemaren ardatzean kokatzeko borrokatuko dugu, hezkuntza publikoa benetan sistemaren egitasuna izan dadin eta ardatzean kokatu ezaten borrokatzen jarraituko dugu. Pribatuari ematen zaion gain finantziazioa eta dagoen gain eskaintzaren kontra ere adi jarraituko dugu eta horren kontra egingo dugu, eta diru publikoa, eskaintza publiko kalitatezkoa lortzera bideratu dezaten saiatuko gara eta horretan jarriko dugu indarra. Azkenik, elkarrizketa ikusten dabiltzan gurasoei eta gaian interesa dutenei, zer esango zenieke? Gaur egun dauden inertziekin apurtzeko, aurreiritzi eskolen kontra egiteko, ez? Ezagutu dezatela, gertuen daukaten eskola publikoa, hitz egin dezatela eskola publikoko guraso eta irakasleekin, eta bertan izena eman, parte hartu, eta eskola eraikitzen jarraitu dezagun denon artean, denon eskola, denon artean eraikitzen lagundu gaitzaten, eskar esango nik. Azkenik, aldarriaren ondik norakoak jasorik amaiera emango diogu elkarrizketari. Esker mila, Maribel López de Luzuriaga, Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataformako kidea gurean izatearren. Mila esker zuei. Orain Gipuzkoara egingo dugu salto, Udan Earbeo lankidearekin bat egiteko. Bada datorren korrika izpide dugula, Arroherri lelopean egingo da 23. edizioa. Ildo horretan eskoletarako eta euskaltegietarako unitate didaktikoak sortu dituzte. Konta iguzu, Udane. Hilabete besterik ez da gelditzen korrikarako, emozioak pilpilan daude, baina bitartean bada zer eginik. EKak ikastegitarako eta euskaltegitarako unitate didaktikoa sortu dituzte, material hori korrikaren ekimena ikasleen artean ezagutarazteko sortu da, eta maila guztietarako eta mota guztietan aritzeko sortu dituzte. Aurrez aurreko moduan erabiltzeko, bai online eta autoikaskuntzarako. Horiek denak esan bezala ikastetxeetan eta euskaltegietan erabiliko dituzte, esate baterako hemen atzean dugun Ordiziako Goiztiri euskaltegiko ikasleek erabiliko dute, baina oro har korrikaz gehiago jakin nahi duen edonork erabil dezake material hau, eta horretarako material guztia korrikaren webgunean topatu dezakezu. Entzun dezagun jarraian Amaia López de Luzuriaga unitate didaktikoen arduraduna, eta jarraian ikus dezagun korrikaren ibilbidea. Zer topatuko dugu bertan? 3 kontu. Batetik, hemen ditugu, albiste laburrak, hau abenduan argitaratu genuen, eta korrika badatorrela iragartzeko, unitatetxoa da, korrika kanta aitzakiatzat hartuta. Bestetik badugu korrika ibilbidearen jolasa, hau urtero ateratzen dugu, baino aurten, hainbat berrikuntza dakartza. Eta azkenik korrikaren unitate nagusia, Arroherri. 2, 3,
Martxoaren 14tik 24 Euskal Herri guztia zeharkatuko du 23. korrikak. Maule izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Baiona berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 23. korrikak Irun eta Baiona lotuko ditu. Hala Arro herri leloari helduta euskaltzalek jantziko dira Euskal Herriko kaleak neguko azken eta udaberriko aurreneko egunetan. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 14an emango ditu lehenengo urratsak Irunen. Gipuzkoan Hondarribitik pasako da eta Lapurgin Barrena murgilduko da ondoren, Hendaian Doniban Eloizunen eta Senperen kasurako. Martxoaren 15ean Nafarroara egingo du salto korrikak, Zuberoara gero, Maule izango da korrikak pasako duen lehen hiriburua. Eta handik beste behin Nafarroa berera salto egingo du Donibane Garazitik igaroz. Baina eguerditik egun amaitzeraino Nafarroan Barrena ibiliko da, Baztan inguruan. Hurrengo egunean Jaurrieta izango du abiapuntu, Ezkarozetik izango zara jaitsi eta eguerdian Iruñera iritsiko da, ordu batak aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du. Martxoaren 17an Nafarroatik Barrena joango da korrika, Artaxoa, Tafaia, Tutera eta Lodosa zeharkatuz. Astelenean berriz Lizarra eta Antzindatzen utzita Arabarantz joko du lasterketak, eguna Gasteizen amaituz. Kanpezu, Guardia, Trebiñu, Argantzun, Lizarra, Murgi eta Zarate zeharkatuko ditu besteak beste. 6. egunean Tipitapa, Dulantzi eta Guraindik Nafarroara helduko da beste behin korrika. Ondoren Altsasun, Etxarriaran atzen Irurtzunen, Lekunberrin, Leitzen eta Goizuetan ibiliko da besteak beste, eguna Gipuzkoan amaitu arte. Eta martxoaren 20an Gipuzkoako eta Bizkaiko kostaldeak ukituko ditu lasterketak. Oriotik abiatuta barnealda sartuko da. Zestoa, Azpeiti eta Bergaratik pasa eta gero Elgoibarrere jo eta handik Hondarruruntz egingo du, Bizkaian barneratuz. Kostaldean Barrena Gernikan amaituko da eguna. 8. egunean Bizkaiko kostaldean jarraituko du euskararen aldeko lasterketak eta jarraian Bilbo sartuko da. Gaualdera arte hirian eta inguruan egingo dute korrika. Hurrengo eguna ere martxoak 22 Bizkaian emango du korrikak, naiz eta une batez Araban sartuko den, Artziniega eta Jaraldea bisitatzeko, eta Otxandio izango da Bizkaiko azken herria. Azken aurreko egunean asteburua helduta iparralderantz joko du beste behin, Goierritik igarota, azkenik Donostiara heltzeko arratsaldeko 7 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoatik Lapurdirako bidean izango dira, Nafarroara zertxoei sartuta. Igandeko gau eta goizean zeharkatuta Baionara iritsiko da azkenik, eguerdian 12 aldera, eta ordu bat aterdiak aldera egingo dute amaierako ekitaldia. Korrikaz gabiltzala beste urte batez hitzarmena sinatu dugu Amaikak eta korrikak. Ikusi. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo aforiko, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Gaiz aldatuz, baina euskalgintza gaiekin jarraituz, Monzon Ganuza saria dugu albiste. Bergarako udalak iragarri du aurtengo saritua Jose Mari Espartza idazle eta editorea izango dela. Noiz izango da Euskal Utopiko sari banaketa? Monzon Ganuza sarien 4. edizioan Jose Mari Espartza idazle eta editorea jasoko du Olasodorrea Fundazioaren eta Bergarako udalaren eskutik Euskal Utopikoa komentzea eta saritza du helburu sari honek, eta martxoaren 7an egingo da ekitaldi publikoa Bergarako seminarizioan bertan jasoko du Espartzak saria. Bergarako alkatearen iritziz, belaunaldi berriok ez dugu ahaztu behar Jose Mari Espartzak eta besteek Euskal Herriaren egindako lana, eta haren lanek euskal gizartea, hizkuntza eta kultura ikuspegi berri batetik argitzen dute, eta gure ardura da lekuko hori jasotzea. Halaxe adierazi du Gorka Artola Bergarako alkatea. Kasu honetan ere Espartzak bat egiten du Monzon Ganuza sarituak aukeratzeko erabili ohi diren printzipioekin, eta euskal kulturgintzari bizi osoko ekarpena egin izana aitortu nahi diote Espartzari. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten herritarrak omentza du
helburu Monzon Ganuza sariak, Telesforo Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak egin zuten bezalaxe. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta Gipuzkoako hirira salto eginda Donostian autobus geltokietan erretzea debekatuko dute. Konta iguzu Dane xetasun gehiago. Donostiako udalak markesinetan edota autobus geltokietan, hiriko autobus geltokietan erretzea debekatuko du. Eneko Goia Donostiako alkateak esan du, araudi hau betetzeko tramitazioa egin behar dela eta 6 hilabete edo beharko dituela, baina beharrezkotzat ikusi du, izan ere geltoki hauetan jende ugari biltzen da eta erretzaileei edota erretzaile ez direnei enbarazu egiten dieke horrek eta beraz araudia beharrezkotzat ikusi du. Hiribarruko autobus geltokietan erretza debekatuko du Donostiak. Hiriko autobusen ordenantza aldatuz Donostiako udalak markesinetan eta geltokietan erretza debekatuko du, edozein erabiltzailerengandik 2 metroko erradioan. Eneko Goia alkateak adierazi duenez debeku horrek udala behartzen du Debus udal sozietateak ematen duen garraio publikoaren zerbitzua arautzen duen udal ordenantza aldatzera. Horrek ordenantza baten aldaketa eskatzen badin badu, epea gutxienekoa horretarako 6 hilabetekoa izaten da. Tramitazio guztia egina izateko. Goia ados agertu da neurriarekin, izan ere autobusen geralekuetan jende dezente pilatzen da, eta ulergarria da erretzaile ez direnei eta bai direnei enbarazu egitea. Nik uste ez da egokia, hain zuzen ere geltoki batean jendea urrenez urren hilara egiten egoten dadako eta aldamenean dagoenari modestatu dakioke ez. Uste dut zentzuzkoa dela horrelako debeku bat ezartzea. Neurri hori bera hartu da beste leku batzuetan ere, hala nola Katalunian, izan ere 2022an establezimendetako terrazetan, autobus markesinetan eta eskoletako edo osasun zentroetako sarreretan erretza debekatu zen. Ipar Euskal Herrian ere pertsona erretzaileri gabeko belaunaldi bat lortzea helburu hondartza eskola eremu eta basoetan erretza debekatuta dago. Era berean urtero euro bateko prezio igoera izango du tabako pakete bakoitzak. Tabakoarekiko mendekotasuna eta kontsumo orokorra murriztu nahi du Frantziako gobernuak. Donostiatik Gasteizera goaz, ezagutu dezagun Araba konektatu ekimena. Otsaiaren 12tik 16ra Gasteiz, Bilbo, Donosti eta Iruñako dendetan teknologia berrien zerbitzu eskainiko dute gasteiztar ikasleek. Adinekoak dituzten zalantza guztiak argitzeko aukera izango dute, horretarako beharrezkoa da hitzordua hartzea telefonoz edo bere webgunean. Ekimen honen bidez, mugikorrarekin edo internetekin lotutako zalantzak argituko dituztela adierazi digu ikasle batek. Batez be guru hori zalantzak argitu eta askotan ez dialako sentitzen seguru telefonoa ero internet erabiltzerakoan eta gainera eixauge galdeketan familixako erola lotziatik, orduan apur bat hori eten digital hori murrizketia. Adierazi duten bezala, adinekoen kopuru handi batek oraindik ez du interneta erabiltzen, eta ez dira sarez baliatzen. Ikasleak ezinbesteko ikusten dute adinekoek teknologiaren egoera berri honetara egokitzea, digitalizazioak duen onurak aprobetxatu ditzaten. Proiektu honek adinekoei nahi zerbitzu eskaintzen ari diren ikaslei onurak sortzen dizkiela adierazi digute. Atzenean proiektu honek aporteien duzkuna da satisfakzio hori ez ikustia bihar hori dagoela eta benetan lagunketan gabetzela eta atzenean gu batzera gatoz eta gure ondarrale hori guru jare, orduan ez gara teknologian adituak, baina erabiltzaile gisa dakun esperientziatik eta natibo digitalak izan da, gure ezagutza hortatik gure adinekoi gure xau transmitiu urbiltasun eta aditasunetik guk dakigun dana ez. Arreta eskainiko duten ikasleak 2022an prestakuntza bere emateko aukera izan zuten. Honela, 8 saioko prestakuntzak egin zituzten, adinekoi sare sozialen eta internetaren inguruko zalantzak argituz. Proiektuak izandako arrakasta ikusita, jarraipen ematea beharrezkoa ikusi dute. Eta Gasteiztik Iruñara, Iruñako udalak bizikletatu programa jarri du martxan.
Iruñeko udalak dagoeneko martxan jarri du birzikletatu programa, 7 pertsona kontratatu dituen enplegu sozialeko proiektua. Hasieran erabiltzen ez ziren bizikletak konpondu eta berreskuratzeko izanen da, eta etorkizunean gauza bera eginen du mugikortasuneko beste elementu batzuekin, esaterako aulkitxu edo gurpildun aulkiekin. El proyecto consiste en poder repararlas, formándose, generando un empleo y que estas bicicletas luego tengan un uso social, bien para colectivos que no se pueden permitir una bicicleta o para uso municipal. Urtarriletik Buztintxurin bizikletak konpontzeko lantegi berri bat dago. Publikoa da, egun erabiltzen ez diren edo hondatuta dauden bizikletak berreskuratzen ditu. Enplegagarritasun baxuko profila duten pertsonekin lan egiten du eta zaurgarritasun egoeran dauden herritarrei lagako dizkie bizikletak. Une honetan partikularrek dohaintzan emandako 15 bizikletekin ari dira lanean. Izan ere, proiektuak partikularren eta enpresen dohaintzak jasotzeko aukera ere ematen baitu. Are gehiago, barne erabilerako udal bizikleten mantentzelanak ere bere gain hartzen ahalko lituzke. Nafarlan sareren deialdian partartuko duen proiektu honen bitartez, Iruñeko udalak bizikleta horiek garraiobide jasangarri gisa berrerabiltzearen alde lan egin nahi du. Iruñeko 2030 hiri agendaren balioekin bat etorriz. Politika gaietan atzo gurean izan genuen Idoia Zegotita Bengoa talaia feministako kidea. Urteroko behin betiko dosierra osatzeko bidean elkartuko dira larunbat honetan horeretan. Entzun dezagun. Inguratzen gaituen errealitateari azkenean betaurreko feministetatik begiratzea eta bertan eragile, mugimendu feministako unibertsitatean ari direnak, sindikatuan, kulturgintzan eta oro har herrigintzan, hau da, han eta hemen ari garen emakume feminista, independentista eta soberanistak elkartu eta pixka bat begiratzea denen artean eta eztabaidatzea zer gertatzen ari den gure herrian. Akaso bi momentutan berezia izango litzateke, batetik formatuagatik, izan ere gertakizun batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala eta bizipen batzuk hartzen ditugu abiapuntu bezala, baina hori bada nolabaiteko aitzakia bat gertatzen ari denaren inguruko datuak eta bestelako irakurketak plazaratzeko. Eta beste bigarren puntu berezitasuna izango litzateke feminismotik egiten dugula, aintzat hartuta guretzat emakumen bizipenak oso termometro ona direla, hau da normalean, bizitza garestitzen denean, gu gara biziraupenerako estrategia pentsatzen ditugunak, edo privatizazio bat ematen denean, albokalteak ere guk nabaritzen ditugu lan gehiago egin beharraz ez, eta hortik abiatuta pentsatzen dugu, guk badaukagula nolabaiteko begirada zorrotza eta kritikoa azterketa hau egiteko, eta hori da abiapuntua eta nolabait esateko bizioa. Eusko Jaurlaritzak 277 milioi euro bideratuko ditu Galdakao, Basurtu eta Donostiako ospitaletako kanpo kontsulten eraikin berriak eraikitzeko. Eraikin horiek pazienteen arreta integrala eta kasuen disiplina anitzeko tratamendua erraztuko dute. Gipuzkoan EH Bilduren eta EAJaren arteko lehia politikoa gaiztotu duen auzietako bat artxibatu du Azpeitiko instrukzioko zenbakiko epaitegiak bidegi auzia. Epaiaren arabera ez da frogatu AP bat autobideko obretan diru publikoa bidegabe erabili zenik. Orain, EH Bilduk helegitea jarri dio auziari. Erabaki du Azpeitiko epaitegiak emandako epaiaren aurrean dagozkion helegiteak aurkeztea. Auzitegiaren aurrean helburu argi batekin. Aipaturiko lan horrek izandako ustezko gehienezko likidazioa argitzea. Biak ala biek beraien karguei zor zaien inpartzialtasunari muzin egin diote eta irmoa ez den epai baten aurrean egonik nahiago izan dute alderdikeriaz gidaturiko estrategia aurrera eraman.
Ekonomian Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiek 10 puntuko dekalogoa aurkeztu dute asteazken honetan Euskal Autonomia Erkidegoko lehen sektoreari babesa eta laguntza emateko konpromiso zehatzekin. Erronka horietan erakundeok parte gara, eta ez gaude prest sektorea osatzen duten gizon emakumeen zailtasunak eta beraiek zailtasun hoien aurrean bakarrik usteko. Are gehiago esango nuke, lehen sektorearen erronkak, euskal gizartearen erronkak ere badira, eta aspaldi genekarren hausnarketari abiadura eta bultzada berri bat ematea adostu dugu. Ze berri dugu kulturan Irati Agirrazkoenaga? Arrapasank gazteentzako euskarazko programa abian da Bilbon, martzotik maiatzera bitartean izango da, baina izena emateko epea irekita dagoeneko bihartik aurrera, otsailaren 15-tik 29-ra. Arrapasank programa euskaltzalen topaguneak Bilboko udalarekin batera elkarlanean antolatzen duen eta garatzen duen programa da. Hiriko gazteen artean euskara sustatzeko eta batez ere gazteek euren aisialdian eta aisialdirako aukerak euskaraz eskaintzeko. Eta aurten aukeratu duten lema esaldia, aukeratu zure bidea. Izan da, izenburu hori izango du 19. edizio honek, eta gainera game eta kale ginkana tailerrak izango dira baita ere, partae hartzaile bakoitzak nahiago duena aukeratu dezan jakina. Programa kalik eta gazte gehiengana iristeko asmoa du edo horretarako dago pentsatuta eta prestatutako jarduera horiek, hau da gaztentzako jarduerak eskaintzen ditu. Bilboko areto udaltegi eta kaleetan egiten dira jarduera hauek eta aisialdea euskaraz gozatzeko eta euskaldunen artean sareak ehuntzeko asmoa edo helburu ere badu. Arrapasank.eus webgunean izango dugu programazio osoaren berri eta bihartik aurrera eta jakina ordutik aurrera ere hemen ere izango ditugu hizketagai bertan aipatuko diren jarduerak. Otsailaren 23-tik martxoaren 2 egingo da bestetik Gasteizko euskal zinemaren astea. 40. urteurrena ospatuko dute aurten eta film luzeak baino ez direla proiektatuko adierazute jaialdiaren antolatzaileak. Eta jaialdiaren iraupenak 6 egunetik 9 luzatuko dutela. Estibaliz Urresolaren 20.000 erle espezie denboraldi honetako filmik arrakastatzuena hori izango dugu bertan ikusgai eta baita ere Pablo Bergerren Robots Dreams. Horiek edizionetako izarrak izango direnak nolabait. Eta gainera Kepa Sojok eta Sonia Patiosek idatzitako liburu batek jaialdiaren 40 urtetako historia jasoko du. 40. edizio izan bezala, datorren ostiralean hilak 23 abiatuko da, eta abiatuko da Jaione Kambra zuzendariaren Okorno lanarekin. Asteburu horretan saio bikoitza izango da, bat 5etan eta bestea 7:30. Larun batean, El sueño de la sultana animaziozko filmaren eskutik hasiko da, Donostiarra duen protagonista horren eskutik, eta bigarren emanaldia Arantza Etxebarriaren Txinas filmarekin helduko da. Igandean, lehen saiorako Pablo Berger Bilbotarraren Robot Dreams aukeratu dute eta astelenean hilak 26, otsailaren 26an, 20.000 erle espezie filmaren eguna izango da. Bestalde, Victor Erize zuzendari veteranoa zinemastera itzuliko da, eta asteartean hilak 27 proiektatuko da Cerrar los ojos bere film entzutetzua, bere azken film entzutetzua. Martxoaren batean, saio bikoitza izango da berriro ere, Itxaso Aranaren Las chicas están bien, eta Alejandro Rojas eta Juan Sebastián Vázquezen
Upon Entry filmak emango dira. Martxoaren 2an egingo da amaiera ekitaldia hau Europa Jauregian egingo da arratsaldeko 8 eta Jon Plazaola eta Nerea Amaso aktorek aurkeztuko dute. Bertan, hainbat belaunalditako zinemagileek hartuko dute parte, ala nola Ramon Bareak, Estibaliz Urresolak, Pedro Oleak, Elena Iruretak eta Mikel Losada aktoreak, besteak beste. Era honetan, Arabako hitzordu honetan bizitako esperientziak edo Arabako hitzordu honetako edizio desberdinetan bizitako esperientziak eta pasadizoak azalduko dituzte. Gasteizko Euskal Zinemaren astean. 4x3 antzerki txikia festival handia jaialdia badago martxan, 7 kaleetako bazterrak astintzera, etorri da otsailean, joan den ostegunean hasi eta ostegunero antzeslan laburrak eta luzeagoak baita ere, luzeagoak ikusteko aukera izango dugu Bilboko alde zaharreko espazio desberdinetan. Bilboko udalak sustatu eta Euskaltzaindiak antolatzen du jaialdia, lankidetzan arituta jakina, Kafe Bar Bilbaorekin, plaza berrian kokatuta dagoen Kafe Bar Bilbaorekin, bira kulturgunearekin eta zazpikatu gaztetzearekin. Aurten gainera espazio berri bat gehitu zaie, Askao kalean dagoen Lasinsorga kulturgunea. Beraz, horrekin batera antzeslanak oiko espazio horretan eta beste oiko 5 espazioetan egingo dira bira kulturgunean, Kafe Bar Bilbaon, Euskaltzaindian, zazpikatu gaztetzean eta Kalderapekon baita ere. Iaz, jaialdiak dramaturgia izan zuen ardatz eta aurten antzerkiaren gorputzari erreparatuko zaio. Horrela, lehenengo egunean Ainoa Artetzek eta Itxaso Paia ikusi egun, tailer performatibo eta parte hartzaile bat egin zutela, joan den ostegunean hori lantzeko, baina bihartik aurrera ere, bihar otsailak 15 izango dugu, zer ikusi, zer entzun, zertaz gozatu, eta 7etan Duze Dobre antzestuko dute Inigo Elosegi, Eneritz Sánchez eta Iñaki Zizek, bira kulturgunean. Esan bezala, arratsaldeko 7etan. Eta ondoren, arratsaldeko 8etan, ostegunean, Belarri Prest, Amaia Bonoren eskutik zazpikatu gaztetzean. Urrengo ostegunean, hau da, iak 22an, beren izenez antzeslanan estreinaldia izango du, Kalderapekon arratsaldeko 7etan. Eta 8etan Goia Non-Stop, Telmo Iruretaren eskutik ikusi izango dugu Euskaltzaindian. Azkenengo ostegunean, otsailaren 29an, hileko azken ostegun horretan, The Questionen estreinaldia ikusi izango dugu Cecilia Paganini eta Gorka Gansoren eskutik, hau Euskaltzaindian arratsaldeko 7etan. Eta egun horretan bertan, jaialdiari amaiera emateko 21. Kafe Bar Bilbao tartean sarien irakurketa dramatizatuak izango dira, nun eta bertan, Kafe Bar Bilbao bertan, arratsaldeko 8etan. Beraz, irabazitako antzeslanen testuak irakurko dituzte, eta aurtengo edizio horretan irabazitako antzeslanak arropa zuria dira, Iñaki Zizena eta Pantxo Irigarairen Dolu. Oiek biak izan dira irabazleak. Bonuak eta sarrerak salgai dagoeneko, 7 eurotan Bilboko plaza berriko Kafe Bar Bilbaon, eta Erronda kaleko bira kulturgunean. Bertan eskuratu daitezke egun bereko 2 ikuskizunak ikusteko bonuak. Baina, ikuskizun bakarrerako sarrera ere erosi izango da 4 euroren truke. Eta amaitzeko erakusketa bat aipatu nahi dugu, hain zuzen joan den astetik aurrera ikusgai dagoen erakusketa. Mikel Laboa, izan liteke konstelazio, izan gabe izar. Horixe da erakusketaren izenburua, horixe Bizkaia aretoan paratu duten erakusketa. Euskal Herriko Unibertsitateak Mikel Laboa katedraren eskutik EHU Kultura eta Loraldiarekin batera aurkeztu dute, otsailaren 29 bitarte zabalik egongo den erakusketa. Esan bezala, Bilboko Bizkaia aretoan, Bizkaia aretoko Asular espazioan, edo Asular izenara daban espazioan. Erakusketa Mikel Laboaren bizitza, ahots eta musikari egindako omenaldia da, hain zuzen ere bere heriotzaren 15. urtemugan.
Eta ni ez naiz Mikel Laboa komikian oinarrituta dago edo hori izan dute hizpide erakusketa antolatzerako garaian. Unai Iturriaga eta Arkaitzkano idazleek eta Joseba Larretxe ilustratzaileek sortu zuten komikia. Eta komikiarekin gertatzen den bezala, erakusketa ez da ohiko biografia bat. Baina Laboaren musika espirituak, haren nortasunak eta haren umoreak gidatzen dute. Komikiaren irudiekin osatutako erakusketa honen historia. Erakusketan besteak beste Mikel Laboaren 3D aurpegia bihotz forma duen moztutako panel bat, beirako arasak eta idulkiak, eskultura, kartelak, diskoak, kontzertu sarrera programak edota argazkiak ere ikusi ahal izango ditugu. Miren Koro Campos komisarioak azaldu du, erakusketa bera atal desberdinetan banatu nahi izan dutela, ezta? Bere izaera, musika, bizitza eta atal bakoitza uniberso oso bat bezala erakutsi dute edo horla antolatu dute. Bestalde Bea Zabalando, Bizkaiko Campuseko Euskara eta Kultura zuzendariak adierazi du euskal kantautore honen unibersoan barneratzeko ibilbide bat dela erakusketa bera. Beraz, otsailaren 29 bitarte, Laboaren bizitza, ahots eta musikari egindako omenaldia Bilbon bere heriotzaren 15. urtemugan. Inauteriek kaleak bete dituzte Altsasun, gerturatu gaitezen festara. Ospakizunak goizetik hasi baziren ere, gauez iritsi ziren Altsasuko inauteriak, katarsi kolektibo bat non altsasuarrek 100 landa iragan bati begiratu zioten ordu batzuetan. Naiz eta Momotxorro protagonista izan, Altsasuko maskaradan beste pertsonaia asko daude, batzuk izen propioarekin, ala nola Maskarita, Juan Tramposo, Sorgina, Akerra edo Martxingaizto, irudimen zautxe batean, sailka ezinak diren beste batzuekin batera. Izan ere, 1982an berreskuratutako ospakizun honek bere errotze herrikoia erakutsi zuen, urtero gaindituz. Are gehiago, Altsasuko nortasun ikur bihurtu da. Oso bizirik jarraitzeaz inauterien batzorde arduratzen da. 2012an interes turistikotzat jotako festa honen bultzatzaile eta enbaxadoreak. Momotxorro talde bat izan zen hiriko kale nagusiak zeharkatzen. Irteera Zelandatik egin zen, lehen odolaren errituala ospatu zen lekutik. Beste ritmo batean, Sorgina mordoa zijoan Akerraren inguruan. Maskaratxoak ere ez ziren falta, gutxi batzuk, buru gainean zimurtutako eta lepoan eta gerrian esitutako gainazal batekin estaltzen zirenak, aurpegia puntatxo batekin ezkutatuz, ia inork eraman nahi ez duen burka moduko batekin. Zumakarregi plazan ohikoa den akelarrea dantzatu zen gaua amaitzeko, dantzarimako Sorginek udaberriko sua sentitzera gonbidatu zutena. Gaur garizuma hasten bada ere, Altsasun ez dira bukatutzat ematen Don Karbalen omenezko ospakizunak, eta larun batean bueltatuko dira pinata inauteriekin, jai honen hiriko aurpegiarekin. Inauteri ez gabiltzala Tolosako inauterietan izan daudane Arbeo lankidea egunotan, ikusi. Humoreak eta parodiak bat egin du Tolosako inauterietan, jendetza dago hemen festaz gozatzeko eta asteartera arte jai handia izango da. Inauteria bakizue zer dan, arau gehiagirik gabeko festa, naiz eta batzutan arautu behar dan pixka bat. Gaurko eguna batez ere herrikontzat izaten da, eta egun lasai eta jendeak ilusio handikin bizitzeduna, eta igandetik aurrea oso masiboa izango da, eta nire desioik handina da jendea pozik eta lai etor dadila, disfrutatzeko gogoz, eta batez ere, elkarri errespetua gorde diezaiogun, eta batez ere ez dadila inungo erasoik egon, batez ere emakumeen kontra. Oso gogokin gauden. Gogo asko. Bai, gehiagi. Lagunekin nola ondo pasatzeko eta... Urte guztien nahiko mozorro dute. Sorpresa! Minions egin lagunekin. Txilaba batekin nola, ez dikese. Iganden
boxa erataz goaz. Astelenen kaskabarrak inantatzea. Goaz musika estilo diferentetaz eta astelenen animalitaz. Guk egin behar dugu lehiaketa bat, porroiakin. Orduan Euskal Herriko porroi lehiaketa bertzeinek hartzen duen, edaten duen, jaurtiketa eta edana, bai. Karroza bat ateako dugu orten, eta karrozan ingo dugu disfraz mixto batzuk bezala, ingo dugu batzuk atea mozorrota eta modu batea, eta beste batzuk beste modu batea. Izaten da oso polita, jende asko, karroza asko, baina baita ere batzutan jende gehiegi. Eta eguraldi laguntzen baldin badu egun oso polita izaten da. Eguraldi txarrakin jende gehiegi aterki asko, baina bai. Igandekin galdituko nitzeke? Iganden. Ara txarangakin, aurretatzea, toza guztitik, eta ondo. Ostegun gizena. Lehenengo beti bezala, txupinazoa, eta gero postu zen eta barraketa, gero gau iristea, eta orduan txilera ondo pasatzeko. Asko zait irutzen, kanbiatu gani. Orduan zehaua, bertakua, oan jendia etortzala, kanpotik edo. Inauterik, aldatuko ziren, baina nik uste dut gu aldatu gehala. Ni 20 urtekin bizi inauterik edo oain, gauzak aldatzen die. Lehen hau gehiago gau ez, oain ja egunez bizitzen ditut. Inauterik, dauden festa famatunak, dibertsioa. Festa. Lagunekin jotea. Denentzako aurretik hasi, gazten, erabe, heldu, ezarra denentzako. Dena disfrutatzeko da. Hori da importantena, disfrutatzeko eguna dielela. Euskaraz sortzen diren kultura adierazpen anitzek lekua dute Loraldia Festivalean. 10. edizioa izango da aurtengoa. Arriaga Antzokian egindako Loraldia Festivalaren aurkezpen eta prentsaurrekoan antolakuntzak aurreratu du martxoaren 1-tik 23 bitartean Loraldia Festivalaren 10. edizioa ospatuko dela, munduari begiratzeko modu bat leloarekin. Bilboko 13 arekotan eta espaziotan euskal kultura protagonista izango da 3 astez. Ozenki aldarrikatuko dugu Bilbon berton gaudela. Euskarak erdigunea bereganatuko baitu. Sarrerak hainbat ekitaldietan agortzear daudela. 23 egunetan zehar 28 ekintza antolatu dira guztira. Egun 28tik gora parte hartuko dute, beti ere euskal kulturako disiplina desberdinetakoak. Loraldian ohikoa den bezala, askotan disiplina diferenteen uztarketak egongo dira, teatroa, bertsolaritza, musika, literatura eta ikusentzunezkoak ere. Erakundeok esfortzu, ilusio eta konfiantza guztia jartzen ditugu Loraldia bezalako proiektuak ezinbesteko hitzordua izan daitezen euskal kulturaren egutegian. Euskara eta kultura uztartuz. Euskara dinamizatzea, haren erabilera eta normalizazioa bultzatzea, giro euskaldunean eragitea eta artistei espazio berriak eskaintzea, gure hizkuntza eta gure sektorea merezi duten maila jartzeko behar den talentua sortzeko. Urtero bezala Loraldia Festivala euskal kulturaren, gure kulturaren elkargune nagusia izango da. Gainera talentu gaztearen bilkura ere izango da Loraldia terminala ekimenari esker. Euskarak datozen urteetarako aurrera bidean beharrezkoak ditu kultura produktuak. Azken berri honekin heldu gara albistegiaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere informazio gehiagorako badakizue. Sartu amaika.eus atarian Liloren betirako abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar arte.